erdian, eta berriro gora. Ez dago golpe. Danborra bezala isilduko dugu, bai? Ez badugu nahi, golpe horrelako bat atera, baina beti golpe fuerte bat erdian, bai? Eta isiltzen dira, bai? Lau kontatzean, Vale! Osondo, ariketa hau pixkat berotzeko, ikusteko, taktoa, nola, beraiek, behar dute hola, volumenak jolastu, bai, intentsidadia, jetxika, gora, bera, beraiekin. Bueno, ba, beroketatxo bat. Normalean, hau jotzen da hemen, eta horrek jotzen da jenbeak, bai? Baina darbukak normalean, tak, finago, bai?